Beste esku batzuek jasoko dute gure lana, ez gera alferri pasako, kantatu zuen Lourdes Iriondok. Gustora egongote daba Lourdes, ez baitira alferrik pasa. Hemen daude Inge Mendioroz eta Idoia Gartzez, Lourdes Iriondo ez gera alferrik pasako dokumentala aurkezten. Gaur beraz, 25. fotograman, Idoia Gartzez eta Inge Mendioroz. Izan naizun operako abeslaria oso abots politxa zeukan eta ikasketak egin. Kaixo, bikote? Aupa, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz, gaur da zuen estreinaldi eguna? Ba, ondo, goguakin, ja. Bai. Egia esateko, bai. Jendeak lehenbiziko impresioak eta ze jaso duzue? Ikusi duen jendeak esan digu oso gustora ikusi dutela, baina gure erantzuna da ze esango gure aurrian. Euskalo, gero aber publikoa ze esaten duen eta Vale. ea, zer iritzi duten. Noiz hasi zenuten grabaketa? Grabaketa? Bai, Eta beste guztia? hoi da. Bueno, Prozesua. ideia nik uste oain pentsatzen da ia 4 urte izango direla. Eta grabatzen, lehenengo grabazioak, urte bete berandugo, olako zehose, 3 urte edo eman ditugu. Vale, eta Bai, zer ikusi bai. zenuten Lourdes Iriondoren bizitzan dokumentala sortzeko? Bueno, alde batetikan, gurera iritsi dian artikulo zarrak eta horrela, azkenean erakusten zutela oso emakume bat beste garai batekua bezala, ez? Perspektiba horretatikan, ez? Zegon marraztua eta ez dago gaurkotu kontatzen den hori. Bueno, orain bai, azkeneko 10 urtetan edo bai, baina oso perspektiba zar batetikan begiratzen zen, eta gainera oso partziala zen, osea, bakarrik esaten zen abeslaria zela, eta bere ibilbidea gainera ez dokamairun bakarrik, ez, kokatzen zen. Eta, bueno, guretzako bazan hori aldatzeko grina, ez? Bai, beti bera gogorarazi digute emakume xalo, minifaldaduna eta gitarra eta melenita batekin, ez da? Bai. Eta emakume hori zartu zen, zimurrak izan zituen. Eta, garai batean ala gogoraraztea, baina orain ere hola gogoraraztea, guretzat etzan nahiko deigarria zen, beste zer esateagatik. Eta aitortza zortzitzaion ez bakarrik abestu zulako, euskal kulturaren transmisioan ere erreferente dalako, beste hainbat gauza zitulako, eta hori beti betilatzen zen esaldi batean. Eta guk aitortu nahi izan diogu bere lan guztia, eta emakume puska bat izan zala, eta ibilbide luze bat izan zula, ez dala bakarrik 8 urtetan edo laburbiltzen. Bai. Hori da, bere ahotsa bera berreskuratu duzu eta esan daitek ere literalki ahots propioa ere eman diozuela. Idoia zu ibilizara Nagore Jorenserekin batera ahotsa jartzen ez banabil oso oker. Zergatik egin duzue autu hori? Eske topatu genuen garai aldizkarian, jende gutxik ezagutuko du, eta topatu genuen artikulo bat non Lourdesek idazten du, bere ibilbidea jorratzen du, zergatik hasi zen, nola utzi duen, zergatik, beste hainbat gauza, eta hori topatuta hori izan da gure ardatza. Orduan Lourdesek bai hitz egiten du lehenengo pertsonan dokumentalean. Ahotsa jartzen diogu noski, baina kontua da bera oso ez daudela bere dokumentazio lan, dokumentu asko ez dagoela, ez da? Eta orduan zutarri bat da artikulu hori, berak etzulako edabidetan elkarrizketarik ematen, edo bere alderdi pertsonala hilo bat kontatu digu, baina ez genekan ere gure desabantaila hori izan. Eta ikerketa lan hori egin dugu, eta topatu genuen aldizkari hori, eta orduan, zutarri bat da, porque bai Lourdesek hitz egiten du gure lehenengo pertsonan, gure dokumentalean. Bai, aipatu duzu nola baliabide gutxi edo beintza multimedia asko etzen eukatela, horrek eman dizue bide beste artista sortzaile batzuengana jotzeko? Bai, ze azken finean, bai hitz horiek Lourdesen esana horiek eta baita ere bere abestiak nolabait jantzin behar genitun. Orduan, beste rekurtso batzuk bilatzea, ez, eraman gaitu horrek, bai. Bai, hor izan dira Elena Odriozolaren ilustrazioak, gero ere hor Benito Otxoa, hori nahiko, metafora berezia da, ez? Horren atzean, bazegoen Lourdes bera, baina ezaguna Xabier izan zen, edo hori, historia hori nola jaso zen?
Bueno, Benito Otsoak berak grabatutako, umeentzat, euskeraz aritzeko eta ikasteko eta euskeraz bizi litekela erakusteko grabatutako bideotxoak dira. Ez dakit zenbat urte dituzunzuk, baina jende askok. Nik ez nuen ezagutzen, nik 24. Bale, lasai. 30 gorakoek asko esan, txikitako Benito Otsoa bada nor beraientzat ere. Baina bai da, bitxikeria, Benito Lourdes da, ahotsa noski leite jartzeio, Uluka, igual Lourdes soprano ahotsarekin, etzan oso sinesgarria izango, baina bada ere Lourdes, baina berriro ere mozorrotuta eta desagertu iten da, ez da? Eta bai, badirudi, ez da, igual nahiko xomorroa izango tezan, baina bazekin zer egin behartzan, eta ideiak argi zitun, eta izkutatuta edo lan isila eginda ere, gure kulturaren alde lan egin du. Bai, ipuio horietan ez da bakarrikan aktore lanak egite ditula, berak zuzendaria da. Berak sortzen du bideo horiek sortzeko ideia eta zuzendari gisa dabil hor. Bai, hori da, hortaz aparte ere beste gauza asko egiten dituela. Dokumentalean ere agertzen dira gonbidatuak. Gonbidatuak dira dokumentalaren bizkarrezurretako bat gainera. Bertan ditugu Magoia Mujika, Agurtzan Intxaurraga, Jule Goikoetxea, Koro Berastegi, Maria Sunlanda, Patxika Erramuzpe eta Ana Guadalupe Fernández. Eta beste bat. Eta? Maite Idirin. Eta Maite egia da, eta Maite Idirin. Baina horrekin ere lotu nahi, Maite Idirin, agian zuek egin diozue azkeneko elkarrizketa, ez? Hala da, bai. Bai? Ze horra ipatzen duzue, Amagoia Mujikak egin ziola Lourdesi ia aurretiko azkeneko elkarrizketa, eta zuek Maite Idirini. Hori izan daiteke ere beste dokumental bat egiteko? Maite Idirinek merezi du dokumental bat, eta festival oso bat, esango nukenik. Eta, esan behar deu, lehenago junginala bere etxera, elkarrizketa prestatzera, eta gelditu, ze ondo, oraindik burua galduta du, baina, goatzea gauzekin, eta gero ja grabatu genunian, esan, gauza asko aztu zituen, baina, guzti pozik gaudela, bera ezagutu izanaz, bera ezagutzeko aukera izanaz, eta galdetu, eta bere bizitzan gainean hitz egitekoa, eta berari ere eskaini nahi diogun omenaldia da. Eta gero atera ditugu bere gaztetako irudi batzuk, orduan bien artean usten dugu ondo ez Maite ehar bat ikustea, eta abestene eta Gonbidatuen inguruan galdetu nahi nintzen, baina horta sartu aurretik eta Maiteren kontua atera dela, dokumentalen amaieran desio bat duzuela saltzen duzue, konta iguzue? Eske, hoi da, gure dokumentala bukatzen danean, aipatzen ditugu bi gauza, gertatzen ari direna egun, diala Patxika Erramuzpe eta beste hainbat emakumek egiten ari diren gaualdia deitzen diete, diala bai Estitxu, Maite eta Lourdesi omenaldia. Eta beste alde batetikan prestatzen ari da hurrengo urteko pastorala Lourdesen inguruan, eta guke jartzen dugu azkeneko amu bat, esanez, noizko Maite Idirinen ikerketa lana argitaratuko den. Berak, bere aizpa musikarien bila, ikertzen ebili izan, partiturak edo eurak indako lanaren bila, eta nik irakurria dakat behintzat 8. menderaino ere iritsi omentzala. Osea, tarteak eta tarteak egongo dira, baina topatu zula emakume bat euskotarra behintzat, igual Arabia ere izango zen, ezta? Baina, uste ikerketa izugarri bat egin du, eta, kajoi batean gordeta egongo da, dirua beharko da hori argitaratzeko ere, eta gure desira berak egindako lana, aitortzeko era bat izango litzateke hori argitaratzea, eta gaina askok ezagutuko genituzkain bat emakume, izkutuan daudenak, edo inortxok ezagutzen ez dituna, eta bintzat beren lana aitortuko genuke. Nola iritsi zineten gonbidatu egin gana? Telefonoz. Baina nahi zergatik aukeratu beraiek. Hasiera batian, nik gai batzuk jorratu nahi nitun, hasiera batean, oraindikan idoia etzen proiektuan, zan bakarrik nire ideia banekana,
Eta orduan gai ez gai junintzan pentsatzen, da, bueno, teatzean adibidez, noski agurtzanein Txaurraga beak egin ziolako omenaldia, ikuskizun hori, Lurdeseri. Amagoia Mujigatolare txipi, azkeneko elkarrizketa intziolako, berari, Mariasun Landan, noski, aur literaturaren inguruan, eta Jule Goikoetxea. Eta horiek neskalaia Idoiaren gana jonun, da esan ean gustatzen zaizu ideia, sartzen gea, ez gea sartzen? Eta baiezkoa da. Azken batean da Lurdesen jorratutako hainbat alor antzerki gintza edo eta gazte literatura. Kantagintza, idirin bera. Eta orduan, beraiek Lurdes ez dakagu, beraiek ezagutu zuten beren bizitza ere paraleloa eta erreferentetzat izan dute Lurdes, eta zein horiek baino hobegoak berataz hitz egiteko. Bai, arrazoi duzu hor. Eta familiako hiloba, eman digu ikuspuntu pertsonala, intimoagoa eta zoragarria. Hor, musikaren alorrari ere erreparatu beharko genioke, pixu handia du. Lurdesa ez aparte, Maite Arretajaregi Mursego musikaria ere hortartean da. Garbi zenuten berarekin lan egin nahi zenutela, edo nola zergatik, Maite? Nik nekan entzun da olako bertsio bat, podcast baterako eginda, eta berarekin harremanetan jarri nintzen, ezautzen gea, ez gea lagunak, baina ezautzen gea, eta proiektu batzutan ere elkarrekin nahitu gera. Eta, esan nion eta belaxe baietz esan zuen. Orduan, gero egia da, nola inbeste tardatu dugun, ia aztuta zuela, eta aurten beraren gana jodetenean, aztuta neon horrekin, eta azkenian oso guztua gehatu da. Harrigarria da, baina beak Maite eta ez zituen ezagutzen. Eta orduan gehatu da, super pozik, oso pozik dago. Zuek ere gustora geratu zarete proiektuarekin? Guain beti ikusten dezunean esazu, aldatuko nun, baina, ni olakoan naiz. Baina guztua. Denak ea olakoak. Aukera eman ezkeo ez lintzateke sekula amaituko, baina, erditu deu. Zer da zuentzat Donostiako zinemaldian horrelako lan bat aurkezteko aukera izatea? Pasada. Lurdesek merezi du aitortza hori, bozgorailu ondiekoa emango zaio. Hemen gaude, festivalean egon, bestela akaso ez ginak herriko aldizkarian atako ginateke, baina igual hemen ez. Eta bozgorailu izugarri bat, eta hoi Lurdesek egindako lana ezagutzeko bidea, eta Lurdesekin batera beste askok egin dutena ezagutzea, beste aletxo bat. Eta, nik uste ere bai, zinema internazional honetan euskal kultura bertan egotea garrantzitsua dela. Azkenian gurea erakustea ere bai munduan. Zinemirara ez dakit zein etorriko den, baina, hortxe dago. Baina, askotan Euskal Herritarrok ere ez dugu gertutik ezagutzen horrelako realitate bat, eta horretarako ere izan daiteke leio erakusgarri bat. Hori da, bai. Azkeneko galdera gisa bukatu nahiko nuke, zerbait nabarmentzeko edo nabarmendu beharko bazenukete proiektu honekin, zer izango litzateke? Nik uste, azkenian ez da Lurdes Iriondo dokumental bat bakarrikan, bilaketa bat dagola, eta emakumeen ahotsa isilduak, isilaraziak, eta nik uste mezua oso garbia dela, eta ja 2025 urtean ezin direla gauza batzuk admititu. Hori da, oraingo urratsa geroko lorratzak izaten direla. Eta esaldi hori esan da, ez dut alferrik esan, ni ere ez naiz alferri pasako. Baina oparitxoa daukagu zuentzat. Ze ondo. Honen barruan dago paria, Ireki? Ireki behar da, Eskerrik asko. Kuleroak. Venga, ja. Galtzerdiak. Ostra, beira, ni kaltzerdi bereziak ematen jut, ulertzen, así que... Negurako goxo-goxoak dira, eta, galtzerdi horiek opari zuentzat. Vale, mila esker. Osasunarekin urratuko ditugu. Hori da.
asko. Eskerrik asko zuei hona etortzeagatik, eskerrik asko zuei ere kamaran bestalde izateagatik, eta aztu gabe, teknika eta realizazioan gaur ere Lara Madina Beitia, Ainara Rodil eta Nagore Arin izan ditugu. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko.